morrontza komunikatibo linguistikoa hain zuzen ere, gaur egon sortzen diren euskaldun gehienak erdal elebiduna direlako. Alegia, elebiduna dira, euskarare eskuratu dute eskolaren bidez, gehien ereduaren bidez, adibidez, baina lehen esan dukun bezala, daukaten gaitasun komunikatiboa asko zero hobea da, erderaz, euskaraz baino, eta orduan beraien hizkuntza nagusia erdera da. Orduan, morrontza hori nundi dator, morrontza linguistiko komunikatibo hori nundi dator, zergatik ez dute beharrain bat ikasten, zergatik ez dute beharrain bat erabiltzen, zergatik ez dira ondo sentitzen euskaldun gisa, eta zergatik ondo sentitzen dira nintzuten euskaraz, erderaz eta erderatik. Orduan, morrontza linguistiko komunikatibo horren oinarria morrontza politiko nazional bat dago. Orduan, euskalduntasuna ez da bakarrik fenomeno linguistikoa. Alegia, euskalduntasunak ez dira referentzia egiten hizkuntzei bakarrik, baizik eta hizkuntzen egoera nazional eta soziolinguistikoari, eta egoera soziolinguistikoa egoera nazionalarekin lotua dago, politikoarekin lotua dago, beraz hizkuntza baten egoeran soziolinguistikoa botere harremanekin lotua dago, eta nazioen arteko harremanekin, nazio batek beste menperatzen baldin badu, nazio menperatuaren hizkuntza ez da egongo egoera soziolinguistiko duingarri batean, aske batean, baizik eta baldintzatu batean. Kontua da, esan nahi dudana da, euskalduntasuna ez dela fenomeno linguistiko hutsa, ez dela fenomeno gramatikal hutsa, edo ez dela hizkuntzari dagokiona baizik eta orokorra dela. Eta dependentzia hori, menperakuntza hori nazionala dela, eta orduan minorizazio nazional batek dakarrela minorizazio linguistikoa. Minorizazio prozeso linguistikoak ez direla, eta ordezkapenak ez direla berez maila linguistiko hutsia, baizik eta nazio baten galera, nazio baten zapalkuntzak dakarrela bestea, beraz integrala eta globala dela, eta hor kokatu behar dela baita ere hizkuntzaren minorizazioa, euskararen ordezkapena eta guztia. Beraz orduan, hizkuntza behar bezala ez ikastea eta ez erabiltzea eta gaitasun komunikatiborik ez edukitzea ez da kontu pedagogiko bat. Ez da kontu pedagogikoa, ez da kontu psikologikoa, eta ez da ereduko irakasleek egin dezaketen hutsegite bat, baizik eta marko zabalako batean, euskal gizartearen espainoltasunak edo erdalduntasunak baldintzatzen du guzti hori. Beraz, esan nahi dut, euskalduntasunak dimensio politikoa daukala, dimensio nazionala daukala, eta dimensio estruktural horrek baldintzatzen duela gero beste gainerako dimensio horiek, hemen esaten ari garen bezala, dimensio linguistiko komunikatiboa. Beraz, gaurko euskalduntasunak, euskararen erabilera garantizatzen ez duen euskalduntasun horrek, eta beraz, porrot egin duen euskalduntasun bat, erabilera garantizatzen duen euskalduntasun bat, arrakastaz adartu dezakegu? Gaur jendeak hemen egiten duen bezala? Alegia, jendeak eta euskaltzale askok esango dizute hain zuzen ere, asko egin direla eta aurrerapen handi egin direla, baina egitan hemen gaur gertatzen ari dena da, gaur sortu dugun euskalduntasunak, eredu horrek sortu duen euskalduntasunak ez duela euskararen erabilera garantizatzen, ez duela euskaldunik sortzen. Hain zuzen ere, erdal elebidunak praktikan erdaldunak bezala funtzionatzen dutelako. Erdal elebakarrek bezala funtzionatzen dute erdal elebidun gehienak. Erderaz bizi direlako eta erderaz funtzionatzen dutelako eta erderaz pensatzen dutelako eta bertabar beraz. Orduan esan nahi dut, euskalduntasuna kontzeptu politikoa ere badela, nazionala ere badela, eta ez bakarrik hizkuntza linguistikoa eta kulturala.